Baiet. Hombre, pintadaka. Izan nuen ere epoka gau pasa gutxi, Egia esan, eguna argitzetunean gaizki sentitzen itzan. Bai, desgraziatu bat. Esaten, zeitzen dik hemen, eguna argiluta arrastaka, eta ez zai sekula gustatu egia esan. Bueno, alata guztiz ere, jairen bat edo. Donostiako jaietara etortzen zara, igaz gurekin egon zinen eta. Zein da plana egiten duzuna? Su artifizialek ikusi? Bueno, su artifizialek ikusi eta gero etxea juten, ez da familiakin, baina bueno. Izozkia, urrietara juten zara? Izozkian jandet gaur Trinidad Plaza juteako. Bidian, eta gatxalden erki, bero pixkatekin da guztasko. Pasekin eurit jazetorrela eta esan dut ere. Horregatik izan da. Izozkiaren errezeta, gure sukaldaria? Bai, bueno, ni oso izozkizalea naiz. Ni Donostia etortze baldin manaiz, ezinen hemendik ganatzea izozkia hartu gabe. Eta bai, eta lehen komentatzen egon gara, Claudio. Mahalan eren egiten dute txokolatezko izozki bat, guk ematen dugu txokolati hori. Mahalekua, hori, baserrikoa. Hartian hartu dezu. Ezu, mahalai hemen publizitatea, ondo jabur nire etxian, izozgailua iriki eta mahalako jogurra bakarri daude. Txokolatea orduan, Gorrotxategiko txokolatea izozkia. Hori da zure favore, hombre. Txokolatia kombinatzen du danaki. Kombinazio bat, egin bezedez Donostiako, begira, aurtengo aste nagusierako, zein da Armintz Gorrotxategik gomendatzen duen zaporea, edo zapore nahasketa? Nik usten dut betikoak eta klasikoak zen. Gaur egun egin daitezke izozkiak dananak. Baina honik, naiz betikoa, klasikoa eta dala, edo txokolatezkoa, limoia, edo jogurra edo kafia. Baina honi hortikan enitzak atiako kombinazio bereziak egitea eta horrela. Ni naiz klasikoa, tradizionala eta batez ere txokolatezkoa. Armintz, gauzate, konfesauko izu. A ber. Konfesau. Konfesau. A ber. Konfesau. Txokolatia etza gustatzen. Etxera. Baina, oso jende gutxi, Baina konbentzitu beharko duzu, nola konbentzitzen da? Miren bezalako pertsona bat. Hemendik ateatzen gianen, gero su artifiziala bukatzen gianen, jungo behar, izozi bat jatia txokolatezkoa. Ikusiko ez du nola bai. Zugindako txokolatiak, Oidek. Besteak apuntatzen gara. Hemen erronka asko ateatzen nahi naiz, Sega, txokolatia. Txokolatera ni be apuntatzen nahi. Oain ikasten nahi naiz jaten pepinua, porque zaten gustatzen. Pepinua ez? Hori begizetarako, ona. Hori, gintonikian jartzeko edo. Hori bihartik aurrera jartzeko. Sandraren gana goazelako tito baten, bera, piratekin egon da Sandra lehen, aurreratu diguzu, ze moduzko giroa izan da? Gabon berriro, esan behar dizuet, zaparrada hasi den momentu horretan, igual pentsau dezakegu egoera tristea sortu dela inguruan, hemen paseoan zehatzmeatz, baina guztiz kontrakoa barkatu. Nik esango nuke, egoera barregarria bizi izan dugula hemen paseoan, jendeak korrika terkiak irekita txubazkeroak poltsotik ateatzen, eta zuaitzetan bilatu du jendeak aterpea modu batean edo bestean, ez dakit lortu egin dute, espero dugu horrela gelditzea eguraldia eta zuak disfrutatzeko aukera izatea modu berean disfrutatu dugulako guk gaur arratsaldean piraten txupinazoa zuk esan duzula iazki eta esan behar dizuet gauza bat argi geratu zaidala eta da jada ez dugula altxorrik bilatu behar, altxorrik preziatuena giroa bera delako. Aurrera bideoa. Donostiako aste nagusiari hasiera emateko modu ezberdinak daude eta piratek banderak atera eta txaranga jarri dute martxan. Bazkalostean kofradiak elkartu eta algara eta dantza artean porturako bidea hartu dute. Asko dizutu behar dugu, kofradiak babestu. Elkar langintanekin batera bultatea piratak. Jai alternatibo batzu posible direla. Jairo goxo baten, seguru baten. Ez dago zalantzarik biderik onena, dantzan egiten dena da. Bagera Donostiako Euskaltzaleen elkarteak piztuko du festa. 35 urte betetzen dituen urte berean. Gure lana balioan jartzen du eta pixka bat euskera erdigunean jartzen du jai herriko jauetan ez, orduan ilusio handiarekin eta gogo handiekin.
orain bai, piratak jaietan dira. Bortxe, Bagere Euskara taldekoak izan dira gonbidatuak, Donostia Euskalduntzen ere ari dira piratak eta eskertzeko hori. Une honetan, hortxe Kontxako hondartzak eskaintzen duen irudia, eta, bueno, aterpetik aterata, jaiendea barriro hondartzara lekutxu hartzen. Bai, 20 minutu falta dira gaueko 11 izateko, ja dagoeneko azken minututan gaude, esan nahi dut. Gaur, lehiaketa honetako lehenengo partaidearen erakustaldia ikusiko dugu. Gainera, Granadatik datorren, Alpujarretatik datorren piroteknia alpujarreña. Zer, zuk ere esagutzen duzu? Granada? Astelenian ijoa. Astelenian? Benetan bai, astelenian ijoa ikustea, Granada. Bale, gaur ikusiko duzu Granada zeruan. Antzadeniz, eurek esan... Alhambra bat edo, ez dakit zer egingo duten, baina kolore biziak hori bai, familia handia da, eurek egiten dute dana, ekoizpen guztia, diseinua, jaurtik eta... Gainera, izugarrizko instalazioak omen dauzkate Granadan, bizitatzera. Alhambra ikusi eta gero zuen fabrikera. Hombre, fabrika juna. Eta gustatu, zer da, gustatzen zaizuna, su artifizialen artean zen nolako estiloa da zurea. Ba, baitu, ni aurreko urtean etorri nintzanean, esan urrengo urtean gombidatu bezala jute ba naiz, jongo naizela, porque oso ondo pasatzen. Nola ez. Gaina lehenengo gunean. Hombre, claro, osea, es que no... Entuko didaten, Hombre, lehenengo gunean, gaina. Osea, a ver. Ba, esan hitz tekniko batzuk ikasi behar ditut gero puntuazioa emateko. Ta? Ez ditut ikasi. Banekien. Ez dut behar. Ez dut behar. Osea, ez que... Adituak geugara. Ya está. Osea, hori ba. Eta nahi gustatzen zaizketenia palmerak, brillua, baina brillo, urre kolorezko brillo. Bai. Hori da? Armintz? Hori da. Bueno, ni teknikoa, hau traka neko teknikoa. Traka bai, hombre, traka bai. Baina traka gustatzen zaiz. Horreaino bai. Dana soinua eta dena bat ira. Claudio Oribe bai. Claudio Oribe bai. Trakatra gustatzen zaigu. Eta asko gustatzen zaiz Donostian zen. Ez bakarrik zu artifizialen gatik, baizik eta gauden tokian gatik, ez da? Tokiak ere pilo bat egiten du. Eta ere gustatzen zaiz, zeitxaso aurrean gaude, eta askotan hor islatu egiten dira argiak eta horrela, eta ematen du aizea da. Ez que hori Da, hau dana, espektakula. Kriston profundidadia da. Nik txokolate hori problema. Julen? Ba, nahi, armitzek esan dako esplikaziko ez da soinua ez da, baina nahi gehiena, soinua ez da, danbatekoek eta kolore diferente asko batatzea. Bai. Hala ega aurkezka daka, tindako zaparra honekin metxak eta polora bustitea, eta ber, piztutzea, nola... Bestela zelan lasai argila hemen akauta. Teknologia handia eta azken, zera orduko teknologia erabiliko dute. Eta gogoa dagoenean metxa guztiak ere berpizten dira. Gogotxu da etorri denak, eleder da. Eleder, non zaude, norekin zaude, zein da oraingo abentura, konta idazu? Oraingo abentura momentuz, behintzat egoera lasaitu delaren irudia daukagu, beraz jendea pixkanak itzultzen ari da, ez, arkupetik. Gu hemen lagunekin ibili gara eta lagun batzuk ere egin ditugu, hementxe ditugunak eserita eta aurkeztuko zaituztetea, nahi ametik dugu eta Garbine. Arratsaldeon Gabon. Arratsaldeon Gabon. Urtero hementxe egoten zarete, zuak etortze, ikusten dituzue, baita ere, badakit lagunekin etortzen zaretela, zein da gaurko plana? Orain, zu artifiziala zain gaude, eta normalean urtero etortzen gara hondartzara, eta aholki batzuk daukagu normalean zu artifizialak ikusteko, eta hori da plana. Hori da plana, Garbiñe hemetik bazaude, eroso zaude, hemen aurkiekin etorri zarete, plana bat duzu egin da, plana bai. Bai, ja, bokata eta guzti hartu dugu ja, eta oso kontenta, ja, espero itxuiten ja, zuak ikustera, bai. Zuak ikustera, gainera komentatu diazu Mexikoko lagun bat ere karri duzuela. Lupe, etorri dela Mexikotik, gu Mexikotik salto egingo dugu, salto zari gara, Mexikotik Granadara, Suetxea eta Donostiatek ikusiko dugu, minutu batzuetan. Esate eta giltzko eskorailuetatik, beste munduko nazioarteko zu artifizialen lehiaketan Donostia punta dago. Hori ere, aintzat hartu behar dugu. Tradizio handia, baina berritzen, pentsatzen egon egilako. Miren Nogales komunikazioan, Armintz Gorrotxategi bere jardun artisau jardunean. Zuen familiko laugarren belaunaldi horrek ere pisua badauka. Eta errekiroletan, Julen, pasabiltzate bai irurok zeuen erara, gazteak erakartzen oso tradizio handia daukaten zereginetara. Bada erantzukizun bat bai, ez da?
jende barria erakarri, eta behar dira honelako figurak jende barria erakartzeko bai. Sentitzen zuien, Julen, badatorrela jende atzetik. Ez ez ondo haitzen. Ja, ez. Megafonia da, baina azkenean, bueno, nik ikusten detena eta enpresa askotan eta horrela belaunaldia pasu hori galtzen ari dela, kasu askotan. Eta gurian adibidez, jarraitu dugu ja 4 belaunaldi gara, ez dela bat ere erresa, eta, bueno, lehen irakurtzen eta horrela egon, ez zu artifizialei buruz. Eta ikusi dut, badaudela, enpresa pilo bat eta horrela, belaunaldi pasatzen diko gaztela, eta hau adibidez, hau zenbagarrena, 4. Belaunaldia, 1880an sortutako enpresa, familia, jarraitzen du, eta 4. belaunaldia da, momentu honetan hori guztiak kudeatzen. 100 urte baino gehiago suziriak botatzen. Bai. Nei kriston polita irutzen zaitena da, hiru gazte, gazte pixkat goraka gozenak. Gaztenak emata Hogeita atzen uzten aria. Julen ezain gazte. Zarren bastoiak inaurki, baina bueno. Ez zarren hau da. Nik uste! Oia, esperientzia gehiena da zena, esperientzia gehiena. Esperientzia, hori da. Esperientzia pixka jartzen du. Baina, serio hain naiz, benetan oso polita irutzen zaitela, hiru gazte oso desberdina geanak eta arlo desberdinetakoak hemen egotea eta elkarren artean ezagutzia eta gure gauzak konpartitzia eta telebistan ikustia, ez? Beira dauden guztia. Ondo dago, erronkei buruz hitz egiten egon gara, bi hauek badauzkat, telebistan, programa berriak eta... Bueno, eta zure erronkak hemendik aurrera? Bera, kriston pena dakat, ze aurten lortu nun Donostiko Trinidade plazan aizkoran urrezko kopa jokatzeko aukera. Baina bietzia mina hartu nun, fisura badakat eta bertan bera utzi berri zaten plaza. Kriston pena. Hori pixka sentatu arte? Bai, 4 asteko pitzadura bat inun da, mina iteia aizkako golpe hortan mina iteia eta nire plaza urrengo ditzi berri. Eta plaza hori ezin da urrengo urteako gorde? Ez dut uste. Bono bat bezala, hoi berko dugu. Xamerko nire, bono bat. Kaduka hau. Urtean zuen, txokolate dieta egiten badu. Horrekin igual lortu daiteke. Mailako kirolarian bizitza oso gorra dela. Eta alare de leno esaten ikuan? Badato zuak, gozatu egin dugu Granadako zuentziarekin eta bueltan hortze geratu gozatu asko.
argiak, bai, argiak gainera, argitxuak izango zirela, baina trumoi hots sendoa emango zigutela. Piroteknia alpujarreñaren ekitaldia izan da. Horixe bera. Ondartzara. Errak. Ze iritzi duen, ze nolako reakzioa izan duen jakiteko asmoz, Leder, Sandra, Lederrekatik hasiko gara. Leder, konta edazu? Lederrek ez dakiten zuten duen aurrera, Leder. Eman zuei, nire aldetik 8 bat, eaban eskatzuek? Niretzat 10 bat. 10 bat? 8 bat ere. Eta 8 bat, nota altua, Bai, oso koloritxoak izan dira, bai. Bale, hortxe dituzu, nota altuak. Sandra, norekin zaude, zen nolako puntuazioa emango dion zure ondokoak. Jakin nahi dugu, aurrera, Sandra. Hazi txalo zaparrada hemen paseoan ere eta balorazioa egiteko nik bikote perfektua topatu dute bertatik Donostiatik, Amaratik, gauero zuak ikusten, adibidez hemendik Mertxe, zelan ikusi dituzu gaurko zu artifizialak? Gaur ez bali maoto irabazten, fuerte hasi dira. Fuerte hasi eta fuerte bukatu. Horgati beste guztiak desde logo bota barko due. Ikusiko dugu bihar eta horrengo egunetan hemendik nota bat. 8 bat. 8 ematen diet usteagatik, biharreko edo txikok. Ikusiko ditugu. Baina netzako... Nota altuak hemendik, bihar arte bikote. Bale, venga, ba. Aio, nekin geratzen. Emozionatuta egon gara. Eta gure puntuazioa, miren. Ni lehenengo, nik Granada nijoa oso ondo, hor bihotz batzuk egon dira, así que igual maitasun asko egongoa, eta traka, ne gustatzen zein traka izan dalako. Urre kolore zinzo. Hori da, eta gaina palmerak, behatzi ja. Hola, behatzi! Nahi zait hasieran igual erritmo falta edo, baina bukatu dudan bezalaxe, nahi iruditu zein kristona. Eta gero, soinu aldetik nahiko sendoa, argia, distira, kolore pilo batekoa, nahiko ona, eta nahi dut 8,5. Oso ondo, Julen. Ezako hasiera eharra eman dile, gauza politiakin, mirenik esan du bezala bihotz batzuk enun esan nahi, baina nik eskatu egiteko Neandre dedikatzeko. Detaiek ez ditutela izaten da, baita bihotzak zutzako. Eta nik gauza bat, azkeneko gauza bat nahet esan. Baina nota. Nota. Eta, esaten nuen da, hasieran oso politia dira, geho pixkaten erdialdea ritmo falta izan da, baina oso ondo bukatu be, tiro errakin da, soinu errakin da, nik 8,8 bat. 8,8. Nik gauza bat esan nahet, baita ere ikusi detena da, kolore LGTBIQ+eko kolore kolektiboakin oso zeuta, anaituta, eta asko gustau zaitela. Gora alpujarra. Gora alpujarra. Ba, izango dugu, pena izan dela, ke hori etzalako oso ondo garbitzen, erdiko zuak momentu baten etxelako ikusten baina zoragarriak izan dira. Nire ustez, bai behian goian erdian, bere alabete du kolorea distira hori, niretzat oso erritmonekoak izan dira, niretzat zoragarriak izan dira. Ez du nahi, 9 batekin hasi, eguna, gero hastien luziarako. 9, Granada, Ole! Esandako guztia nik onartu egiten dut, are gehiago, esango dut luzaera aldetik oso ondo egin dutela. I love you Granada, baina aurten zur nator. Nik 7,8 emango di. Zeren, luzea izango dena da lehiaketa hau. Hemendik aurrera datozenek iragarri dute dena emango dutela. Hau hasiera besterik, ez da? Beraz ikusiko dugu. hasiera guretzat lehenengo eguna, Julen Arbintz eta miren zuekin hastie. Abentura eta ibilbide hau placer hutsa izan da. 3 hirukote egon bia zoragarriak izan zaete. Eskerrik asko. Eta zuek, badakizue bihar hemen izango garela, orain kontzertua Saguesen, besteak beste. 21 entzuten ari zaretena, bai, Toledotik datorren banda. Ez galdu, bizarre mentxe, 10:04 zain. Gabon! Gabon! Thank you.